Apaden hori aipatx naiz, beste, bueno, blog, gameplay iruzkin du, dena delako honetan. Eta, bueno, gaurkoan berri pozgarri bat ekarri nahi dizuet. Eta, bueno, zuen laguntza eskatu, edo, bueno, zuen parte hartzea bultzatu nahiko nuke. Bueno, game irauntzia jarraitzen duzuenok, enteratuak egongo zineten jada, ba, bueno, bai Euskaltelek eta bai Euskadi Gazteak, FIFA amabi, esaten ni joan, Jesus ez, FIFA amabost, patxi, a ber, ja, 2006 bidean gaudela. FIFA amabosteko txapelketa bat antolatzen ari direla. Eta, bueno, ba, gaurkoan horretaz hitz egin nahi nizuen gehien bat, ez? Ikusten duzuen bezala, fondoan, The Prodigy Euskal Herriaren gameplay bat egin duzu, berak FIFA amabost igotzen baitu, bai badauka bere ordenagailuko liburutegian FIFA 15 nik ez daukat eta horren bideorik ere ez daukat, beraz eskatu nion, mesedez, ea bere gameplay bat erabil dezaken. Eta fondoan ikusten duzuen hau aukeratu dut, erreala eta Eibarren arteko partid, ez? Entzun dezagun, segundo batez, esaten duen gure lagun Prodigy Euskal Herriak. Piskat onlinean ibili naiz azken aldean eta FIFA Ultimate Teamen ibili naiz eta zeinen ahots sexy. Arrokatean probatu nuen laulaui formazioa. Eta, bueno, tontakeriak alde batera utzita, eta ezer baino lehen bideo bat ikustea nahi dut, guantxe erreproduzituko den bideo bat, eta gerora ja hasiko gara hitz egiten eta komentatzen, eta bana. Beraz, mesedez, ikusi zazue bideo. Futbolaren emozioa indarrean, Athletic, Real, Eibar, eta Alabez ariko dira nor baino nor Euskaltel Gazteakopan. FIFA 2015 txapelketa, online eta aurrez aurreko saioetan. Final nagusia beken ospatuko den Euskal Encounterrean, 4.000 € inguru jokoan. Informazio gehiago Euskaltel eta Gaztearen webguneetan. Bueno, ba, bideo ikusita, iaia nire bideoa guztiz inutila, ez? Baina, bueno, jake gamer hauntxea, bueno, antolatzaile modura agertzen den Euskaltelek eta Euskadi Gazteak egiten duten txapelketa honetan, ba, bueno, nik ustet behintzat nire bideoa ez dela hain inutila, edo, bueno, behintzat bultzatu nahi zaituztet, ba, bueno, nire kanalen bitartez, bozgora ilu bat jarriz, animatu nahi zaituztet, zuoi guztioi, parte hartzera. FIFA 15 jokatzen da, ikusi bezala, eta Xbox One-ean jokatuko den txapelketa bat da. Hori, printzipioz lehen fase bat egongo da, non sailkapen fase bat egongo den, hau da, talde bakoitzeko 12 jokalaririk onenak aukeratuko diren, bat versus bat partidoak bideratuz, bai taldeak, bai futbol talde normalak edo selekzioak aukeratu ahal izango dira, eta astelenetik ostiralera jokatuko dira partiduak, bat versus bat partidu hauek. Aukeratuko dira 12 berenak, 11 eta ordezko bat, eta gero, ba, bueno, final handia, bideon ikusi duzuen bezala, final handia Euskal Encounterrean jokatuko da, printzipioz gu Euskal Encounterrean egongo gara, printzipioz, eta dena ondo behintzat Euskal Encounterrean. Egongo gara, guantxe hemen ikusiko duzue pantailan datak, zeintzuk izango diren, partidoenak, sailkapenarenak, izen ematearenak, izen ematea azkar, ostegun hontan amaitzen bai da, ostegun hontan uztailak 2 amaitzen da, beraz izen eman ezazue. Eta gerora, ba, bueno, ikusi duzuen bezala, sari, ba, bueno, potoloak topatzen ditugu, guantxe ez dut aurkitzen, segundotxo bat, sari potoloak topatzen ditugu, lehenengo saria, ba, bueno, dirua zitze egiten ari gara, eta baita laugarren sariare, dana da dirua, beraz, animatu zaitezte. Alde batetik, ba, bueno, bai, ja FIFA jolasten badin baduzue normalean, ba, bueno, aukera oso ona delako jolasteko. Eta gainera guzti hau, eta hau da garrantzitsua, eta hau da gamerauntzia hor sartzen da jokoan, guzti hau euskeraz bideratuko da. Zera, bertako komunikazio guztiak, 11 versus 11 jolastuko den partido horietan, euskeraz emango da komunikazio guztia, euskeraz emitituko da zuzenean, euskerazko kasterrak edukiko ditugu. Beraz, jode, zer gehiago nahi zu, hau da, FIFA 15 euskeraz, Euskal Encounterrean, dirua jokoan, zuen taldea defendatzeko aukera hoi, hau da, jode, Gipuzkoarra bazate, ba, Erreala hoi bar defendatzea, o Bizkaitarra bazate, ba, bueno, Athletic
hil arte defendatzea. Ba, bueno, eta gainera modu presentzial batean, beste amaika pertsonekin, beste jende gehiago ezagutzea, jende euskaldun gehiago ezagutzea, berri hori euskal enkonterrea jutea, ba, hori guztioi, ezak apreziorik. Nik animatzen zaituzte, temendik, Xbox One aduzuen, no? Edo bentsa lagun bat baldin baduzu Xbox One aduzuela duena eta, bueno, utz, zuen bizilaguna baldin bada, edo usteko lortzeko aukera baldin badakazue, ba, bueno, jode. Aukera eharra daukazue, eta guztiz animatzen zaituzte, etc. Gu, esan bezala, gamer hauntzia, antolatzaile modura jardungo dugu, bai, bai partidoen zeak antolatzen, jokatu direla bermatzen, eta guzti hori egiten. Esan bezala Euskal Enkonterrean printzipioz egongo gara dena ondo. Eta hori animatu, iragarki polita egin dute telebistarako. Irratien jada entzuna daukat iragarki hau. Eta... asko gehiago ez da osateko. Ze aliziente gehiago nahi duzue, eta arrakla bat dakat eskutan, bai. Ze aliziente gehiago nahi duzue, honetan ibiltzeko. Ezakit, nik uste, txapelketa honek dena daukala. Babesle potenteak, euskeraz dala, FIFA dala, online, eta gainera gero modu presentzial batean, sariak, mutilok, eta neskoak. Gehiago nahi duzu. Eta ba, bueno, ba, hori zen komentatu behar nuen guztia. Ikusi duzu, ba, bueno, fondoan esan bezala, FIFA-ko bideo bat daukat, FIFA Mabostekoa. Itz egiten egin FIFA Mabost horretaz, ba, bueno, bideo hau ilustratzeko nik uste bastante egokia dela. Gure lagun Prodigy Euskal Herria izan dugu atzean, komentatzen, pixkat muteatu egin dut, ba, bueno, zuen OBB harragatik, ez, bestela bi ahotxe egitzeako pixkat arraro alitzake, baina, bueno, eustet agian zerbait akala esateko Prodigy Euskal Herriak, entzun godi egu pixka batez. Charlie, zerta ato barrura, iritokatzen zait banda itea. Ona. Ah, Xabi heldu baloia hai. Berriro ere, esan beharrakat, oso sexia dakala. Eta guendik, pertsonan ezagutzen duzuenean guendik ere sexiagoa dela. Beraz, pasa zaitezte bere kanaletik mesedez, honek ere dana bai dauka. Eta, ba, bueno, zer gutxi osateko. Hori izan da guztia, hori izan komentatzeko, bideo hau egin nahi nuen, ba, bueno, apuntatzea animatzeko. Eta, bueno, hori izan da guztia eta hurrengora arte lagunok.